Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el oído que en todo su ancho graba noche y días, grillos y canarios. Belen eta biok aspaldiko laguna gara. Pasa den mendeko 1981 urtea ingurutik. Bera, gaixotasun medikatu honek jota, eta ni, kide guztia bezala, espetxe zigor osoa beteta, eta urtea elkar bezarkatu ezinik, udazkeneko goiz batean, Kontxako paselekuan, elkartu ginen berriro Belen eta biok. Gure lehenengo hitzak euskerak esan ziren. Eta hortik aurrera, hizkuntza horretan izan da gure harremana. Esparru horretan ere jakin izan genuen evoluzionatzen. Gure herriko hizkuntza erabiltzea oso betegarria izan da biontzako. Belen, azken unera arte egon da ezker abertzalearekin konprometituta. Maite zaitegu bihotza. Gora herria, gora Belen. Zazia ere mumina zen baina, beti gogorarazten zenidan lore. Eta hori, gogora ekartzeko anekdota bat zuekin konpartitu nahiko nuke gaurkoan. Duela urte batzuk, ni neukaten espetxean edo bidali ninduten espetxean, bertako zuzendaritzako batzuekin hizketan ari nintzela, esan nien. Guk eskatzen duguna da edo halako zerbait aipatu nien. Eta irribarre maltzur bat atera zitzaien aurpegian. Begiratu zidaten eta esan zidaten, pero si está usted sola. Eso mismo nos dijo una vez Belén González hace muchos años. Eta orduan badakizue zer? Orduan neri atera zitzaidan irribarrea aurpegian. Eta esan nien, ez duzue ezer ulertu. Ez duzue ezer ulertu. Gu hori noski existitzen dela. Gu hori borrokara garai eta esparru ezberdinetatik gehitu garen guztien gua da. Eta horregatik, gora gu eta gutarrak! Y hoy hay muchas personas que hablan de la derrota de la izquierda abertzale. ¿Y sabéis qué les decimos? Les decimos que la victoria política de la izquierda abertzale ha sido haber impedido que el régimen que ató Franco se cerrara falsamente. Y que, por si no se habían dado cuenta, ahora somos muchas más las que compartimos el análisis que en su día hiciera Belén. Y sobre todo reivindicamos que estamos orgullosas, como las están las 307 personas presos políticos y políticas vascas, Estatuak edozer gauza egingo du erregimena bizirik mantentzeko. Eta egoera horren aurrean zer? Guk uste dugu garai honen dimensio historikoa aintzat hartu behar dugula eta ezker independentismoak bere indarrak askatu behar dituela. Hitzeko eskubidearen alde eta herri honen aitortzaren alde dauden gehiengoak estatuarekiko menpekotasun eta subordinazioarekin apurtu eta Telesforo Monzonek esaten zuen bezala estatuari berdinetik berdinera, estatutik estatura, herritik herrira hitz egiteko garaia ireki behar dugula. Eta indar berdinez diogu, ezker abertzaleak ez duela erreformarik onartuko. Euskal Herriari erabakitzeko eskubidea ematen ez diona. Ezker abertzalea irabazteko jaio zen. Eta aspaldi ikasi dugu bidea oinez egiten dugula. Hor topatuko garela, Belen. Hor topatuko garela.
irabazteke daukagun etorkizunean. Gora herria! Gora Belen! Gora Euskal Herria askatuta! Kide batek espetxetik. Te mando un abrazo que te rompa los miedos. Hori da, bai horixe. Lasai, presagabe, zer da denbora? Gu jartzen diogun materia eta abiadura, besterik ez. Eta bagara, eta bagoaz Belen, bagoaz aurrera zure bidetik, bide moretik goaz herri berrira, ezker abertzale berrira.